zabor bilketa. Kaixo, arratsaldeon, gaurkoan Zaldibiako kulturetxean aurkitzen gara eta bertara Gipuzkoako Zero Zabor taldeko bi partaide etorri zaizkigu. Hauek atizateko zabor bilketa sistema berri honen kontuak azalduko dizkigute eta espero dugu herritarrak informazioa jasotzera etortzea. Barruan Ibai lankidea daukagu, aberri bai, hor zaude? Bai, bi partaide hauekin daukagu Ibai, beraz, berari emango dio txanda. Egin dituzuen hitzalditan jendeak ze jarrera izan ohi du? Orokorrean ona, era anetako jende etortzen da, normalian gehienak danamoan keskakin etortzen dira, bakarren batzuk keska gehioak egiten du beste batzu baino, baina orokorrean jarrera onakin etortzen dira, bakarren bat beste beti egoten da aldeanetan moan, baina orokorrean jarrera onakin gehienak. Uste duzu zaborraren arazoa konponduko duela? Konponbidea jarriko du, horretan ziur gaude, azken finean bilketa sistema batetaz bakarrekai gehitzeiten, eta Zero Zabor norabidean garrantzitsua izango dan pausu bat ziur gaude, baino ez eman beharreko bakarra. Azken finean, Gipuzkoarrok ulertu behar dugu arazo handi badaukagula, eta ez da bilketa sistema, arazoa da, gaur egun, hondakin asko sortzen ditugula, 350.000 tona urtean sortzen ditugu, eta horietatik 175 nahasian biltzen da, 3 laurdena. Hor dago arazoa, eta zergaitik, eredu lineal batean bizi galako. Gizarte honetan natur baliabideak ustiatu, kontsumitu eta bota egiten ditugulako. Eta lerro zuzen batean bidaiatzen dutelako materialek. Guk proposatzen duguna da, lerro zuzen hori eten egin behar dela, eta lerro zirkular batean bidaiatu behar dutela materialak. Hau da, natura ustiatu, produktua sortu eta produktu hori ahalik eta bizi gehiena eman zabortegira bideratu aurretik. Beraz, eredu horretan eragiteko maila ezberdina daude, murriztea, barne dagoleikan berrerabilpena, ondoren birziklatzean litzateke, eta baita ikerketa eta garapena. Eta tezatekoa, maila horietako zati txiki bat besterik ez da. Baina, Gipuzkoa beste norabide batean eta arroste plantari tratamendu gisa beharko ez luke, egoera batetan kokatuko gintuzke. Beraz, abia puntu on batean, baina abia puntua soilik. Helburua Zero Zabor lurralde izate da Gipuzkoa, eta horretarako pausoak ematen jarraitu beharko dugu. Baina, kokatuko ginateke, 34 herri hauetan atezatea martxan honezka, Gipuzkoako biztanleen erdia bilketa eredu honekin. Eta errefus kopurua asko murriztuta. Beraz, labur bilduz, guk askotan esaten da, orain arte begiak itxita lerro zuzen batean bizi izan du gea, errealitateari muzinez, Zero Zabor ereduan begiak iriki, borobildu eta errealitatearen jabe izan bergea, eta ziur gaude, herritarrak hori egin ezkeo, irtenbidean ere partaide sentituko diala, eta Gipuzkoa beste norabide batean jartzeko gai izango gala atez atekoaren laguntzarekin. Oso ondo. Gutxi gora bera, Gipuzkoan herritar bakoitzak, biztanle bakoitzak urteko 400 kilo sortzen ditu. Asko gutxi, gu baino gehiago sortzen dutenak badaude, Adibidez, Estatu Batuetan herritar bakoitza sortzen du eguneko 3 kilo, 4 kilo bitartean. Izugarria da. Eta gainera, nahaztuta dago. Nahaztuta baldin badago, ezin aprobetxatu. Hau da, goitik ikusitako ikuspegi bat, goiko geruzak nolabait, orain hori aktibo dago, eta behetik ikusita, ikusten daia, bainara dagoela beteta. Eta sistema hau esartzen badugu, beti ere aldaketa bat eta mejora bat izan dagoelakotan gaude gubentzen. Gauza bat ikusten da, berehala, bidez, hau da, Usurbilgo grafika bat. Atez okerteko ipini aurretik, 23a gaika batzen zen, edo berziklatzeko. Atezateko ipini, eta oso denbora gutxi da, 82. Beraz, iraule ditzen da. Antzuolan, atezateko ipini eta 6 hilabetera, 82 lortu dute gaika sailkatu eta berziklatzen. Beraz, datuak dira ikusgarriak. Oso denbora gutxian irauli egiten da zutabea. Ezagun batzuk, Zero Zabor filosofiako printzipioak aurrera ematen dian. Hiri batzuk, San Francisco, Seattle, eskualde batzuk, Flandria, Italiako oso edatuta dago sarri hori, eta kontinente guztietako herri desberdinetan dago. Beraz, zabaltzen ari da eredu bat da. Orduan, gure ustez, Zero Zabor taldea
oso garrantzitsua da herrietan sortzea, eskualdeetan sortzea, nolabait kontzientziazio lana egiteko herrietan. Ze askotan ez gara konstiente ze arazo daukagun. Zergaitik ez gara konstiente, zaborra ez dugulako ikusten. Orain arte gure izan delako zaborra atera eta eraman egiten digute eta ez dakigun nora joaten den besta. Gusto dut, konstiente garenean ze arazo sortzen dugun, guztian behar garela lehenak parte hartzen transmititzea zuek eukiditzezketzuen kezkak, zalantzak, beldurrak eta jasotzen zuten informazioen aurrean jarrera horiek eukitzea oso humanoa dela. Arraroa izango litzatekena da jarrera horiek ez eukitzea. Ondo egin nahi dunak zalantza horiek ditu. Gaizki jarraitu nahi duna beste zalantza batzuk uketu, baina nik ulertzen dizuezoi da nahi daukazuen kezka guzti hori. Kezka guzti hori kentzen da informatuz. Eta zu behin da berriro izazaten ateratzea kanpoa, nun etxean euki behar dizu, gauza simple badago, esken finean, atezateko ondakinen bilketak, gaur egun etxean dituzun ontzietatikan, beste bat bakarrik eskatzen du. Beraz, arazoa sortzen zaio, orain arte birziklatu ez du nahi. Are bai, bapatean, lau eduki ontzitzako tokia behar du etxean. Baina orain arte egiten dezutenak, eta seguru zauden nago hemen, zaudeten gehienak, danak, eta Gipuzkoar guztik esaten dut deno birziklatzen dela, baina uneko 25 gaude, kasualitatea, baina ordona eta esan, arazoa sortzen da orain arte ez du nahi. Baina ez duaz ez da ere orain arte ineztun horri ezer leporatzea. Aukera badaukagu, gauzak ondo iteko, Gipuzkoarrak gauzak nik garbi dakat, bitartekoak udalak jarri ditun herrietan, erantzun eginda. Herritarrak erantzun indute bere egunerokotasunak. Beraz, orain artekoa gaizki egina da alde guztien artetik, aukera badaukagu gauza ondo egiteko, saia gaitezen ondo egite. Beno, hitzaldi amaitu da, jende agertu da eta dirudinez jende austura atera da, baina beraien iritzea jasoko dugu zuzenean. Barkatu? Bai? Esaten didatenez, Ibai gure lankidea Zaldibiako alkatearekin dago, beraz berari pasako dio txanda. Ea zer dioen alkateak. A ber, bai, hementxe dugu alkatea, Zaldibiko alkatea. Nolatan izan da gaurko hitzaldi hau? O nola zantola duzu gaurko hitzaldi hau dela? Hau hain hilabete sortu bat. Eta hilabete behontan, gauzak jundien bezala, pentsuko genduan herri informazioa banatu bat zela eta horti sortu dut. Horti sortu dut. Bale, entzun genuen? Barkatu talde bat zuru da etxean, hortan lana nahi dela eta biskat danak hili ez da. Entzun genuen, komunikabideetan azaldu zen, Zaldibi herri atezateko zabor bilketak egin bat ikentzola eta harriko zala. Zure ustez, honek onura ekarriko ditu, atezatek honek, o ze iruditzen duzu? O herritarrei galdetu barra zeo, betzeo, nola? Esketzeo beste aukera enetzako. Aukera bakarra dek eta bertziklatzeko sistema bakarra dek. Nik gaurko bilerak kondutan gehitu neok pixkat, ohartu diat baserri komentalidadea. Azken bilen, garai baten baserri, materia organika guztien, bertan berra ere bitzeko, batza botota, oilo eman da, eta orduan papela plastikoa eta kristala izaten joan arazoa. Hoik soluzionatu ezkio, bestea soluzionatzaek bentsako oso horrexak. Eta aztezatekoa, implantazien usurbilean, hasierako kexak, ikustea jende garela geotak komodo jarritan, orduan lanik ez debin, Eta lana planteatzen ziu gure kezka dalako eta gu sortzen delako, orduan. Eskenik etzik... Eta lana, benetan lan bat, beste ontzi bat jartzen izan, esan nahi lana... Eta oitura aldatzea. Oitura aldatzea. Ordutegi bat hainduko ziuek, eta ordutegi hortan marko diau, bai papelakin, bai plastikokin, eta beraiek esaten duen ordutegi. Baina ez dek oitura aldatzea. Oso simplea eta sistema behar. Osa, herritarra bultzatzen dugu gorta? Egunetik. Ami eskerra, hori. Venga, gero. Itzaldiz hori duzu. Oso ona, eta gehiago berdiak. Zure ustez, atezateko ze honek Zaldibin onura ekarriko ditu?
Ez dakit, Zure ustez, ni zalantza ditut, badakit hori da sistema iberra dagoena, baina nik kristamen goga dakot, ni barzeiklaten dut beste goa, orduan, horregatik ez dira lan gehiago emango, baina nire zalantza ditut, ez dakit, Zer ikusten gaurko hitzaldia? Oso interesantea, zetik normalen zerbait da honen, bazek egozen jende etortzen da, ze kopuru etortzen da, gaur hain ezkazioa. Zera, aretoa, etxetziat, kezka handi, jakin mineo erretarren aten sortu dola. Eta zure ustez, atezateko hartzen da gontan, hartzen balik badazalde behin, soluzionako zaborran bilketa zaborran arazo hau, alegin? Bueno, oitxura batzuk aldatu egitea. Gaur egun, lehenengo eta hirugarren aste artea traste zarrak biltzeko jendek ez dik errespetatzen. Eta udaletxeko langile gaitzen dituk tokita ematen. Orduan, oidek ardura gabe keri bat dago. Kalendario natze kalendario zeukio berretxe guztietan, kalendario bat zeunetan. Lehenengoa eta hirugarren aste artea guztiet dira trastekatzeko. Eta bueno, ezpazekiat, atzekalden antzoika sukalden da behidau eta kitioa da, baina ez dik, hoi bezala eskatzen dik, euniroko oitu aste artean hori astizkeren etzik ezer, ez etzik ezer, oidek. Bueno, zure ustez azamuzko izan itzaldia. Jende bere kezkak azaldu ditu, baina ondo, informatzeko da hasi beharrekoan, baina hasi Eta zure ustez atezateko salduik hartzen balik bada, izango jo, arazo hau konponduko da, o ze iruditzen da zure? Zaborran arazoa konponduko da, atezateko zehonek, bilketonek? Zaborran arazoa konponduz, hemen esan duen bezala, zaborran arazoa jarraituko da eta konpontzen jarraitu beharko deun. Baina ziur nau, Zaldibitarrak lortuko duela, uniko 80 gaika biltzea ziur nau. Hor esan duen bezala, oitura batzu kanbiotan, nahiko izango da. Osa ez da izango gutzako lan handik. Ez uste. Nire uste gaina jende asko ikien deula eta behak esan dola da, gaika biltzen deunetik beste gai bat biltzea. Ez dut uste hortan nahi komplikazioa. Zer irudizu gaurko hitzaldia? Oso interesantea. Nik etxean komposta egiten dut. Baratzarako eta baratzarek komposta egiten dut, eta janaren askotzen beste guztukin eta zamorro gutxillo eta ongi. Osea, esaten duen bezala oain arte lan handia izango dela eta ez da, olako lanik ez da, Ez. Ni hori hartzen garen hori izan ez panitxea, esatzen, mira, 3 balde hemen, kremene. Eta bai, eta zaldi bila baiak zut eta ez momentuan ez, bizidu. Porque gastu gutxillo eta garbilogoa, eta badakigu bizitzeko olako gauza berditugula. Osea, zure ustez, hau da, aukera hobena. Hobena. Eta zaldi baina egin berra dago. Zer iruditu zaizue herritarron parte hartza? Gauan, bai. Oso interesgarria. Gela beteta ikustea eta jenteak erremeste galdera eta erantzun ematen eta iritziak ematen guretzako oso posgarria izan da. Konturatu gara, jendeak eskatuta dagoela zaborraren kudeaketarekin eta orduan argigarria izan da eta posgarria horren beste jente azaltzea bertan. Bueno, nire partetik besteik ez, esan da guk sortu, guk kudeatu. Zaborra zen.